zailenen artean dago, adibidez, azpiko maindire bat bakarrik tolestea. Rubik kuboko koloreak ordenatzea. Edo txapelketako bertsioak epaitzea, alegia, epaile izatea. Bukaera ona, ze jarriko dut. 7, 8, ez, 7. Bertsolaritzan, hain eskertxarrekoa den lanari buruz, arituko gara gaurko hitzetik hortzeran. Epaile izateari buruz. Eneko bide gain, idazle, unibertsitateko irakasle eta epailearekin elkartuko gara. Bere epaile ibilbideari errepasoa egiteko eta lan horrek dituen zirrikituak hobeto ezagutzeko. Altsasuko final aurreko bertsoak eta Tolosako inklusio bultzada jaialdiko bertsoaldiak izango ditugu. Programaren bukaeran erabaki, gaurko hitzetik hortzerari zenbat puntu eman. Asteragoaz. Kaixo hau da ardura ta ilusioa, ertz asko dauzkan hitza da inklusioa, rugbiko hizkuntzak du esplikazioa, jartzean baldintzak ta implikazioa, ensaio bakoitza da transformazioa. Ensaio bakoitza da transformazioa. Bertxotan egitea bera baino zailagoa da bertso bati puntuazioa ematea. Eta txapelketek behar dituzte lan horiek egingo dituzten epaileak. Eneko bide gain, baionarrak badu esperientzia zer egin horietan. Txapelketa desberdinetan aritu baita epaile. Eskoriatzan elkartu gara berarekin, epaile lanari buruz, gehiago jakin asmoz. Eneko, zu eta bertsoa beti egontzarete elkarroturik. Etxean beti izan dugu harremana bertsoarekin, aitatxi bera bertsolaria zen nik enuen ia ezagutu, baina osaba baita bertxotan ibilida eta bertso saio askotan ibilita, omenaldia egiten zitzaion aitatxiri ere urtero, bertso zale bertsolari asko ibilida gure etxe inguruan, gure familia inguruan. Eta nola gogoratzen duzu umetako giro hori, atmosfera hori? Nik uste dut goxotasunez, jende asko ezagutzeko aukera ere izan genuela, eta nik uste momentu hori gure pelen asko egoten ginen, eta augen oroitzapenak, eta nik uste oroitzapen honak oroko gean, nahiko lauso gelditzen dira orain, baina. Eta noizbait, bertsolari izan nahi izan duzu? Ez diot, nion ere buruari galdera hori egin gure garaian, etzen bertso eskolarik, iparraldean oraindik, eta baziren bertso irakasleak etortzen ziren Xanti Iparragirre, herri honetakoa zena, etortzen zitzaigun bertsoak irakastera, 18 urte nituela, eta bertso paper batzuk egiten eta aritzen ginen, eta hori bai, baina bapateko bertxotan inoiz ezkinen trebatu zen orduan horrendik eskolarik. Ez daukat damurik ere bertsolari ez izanik, ze iruditzen zait sekulako presioa dela bapatean, plaza batean, hainbeste jenderen aintzinean bapatean kantatzea, ez da niretzak hori, naiz hain espontaneoa. Zuen semeak komunikadore bat behar du. Tablet bat behar du, tablet hori delako bere ahotsa. Eta eskolara horrekin joaten da. Kontu da gaur eskolatik jaso duzuela e-mail bat. Zenbait ikasle kexuka daude. Zergatik bera du tableta eta nik ez? Gure jonek itzikan ezin ba ahora. Tablet batekin heldu leike edo nora. Eskolan aukerako zalaparta lora. Umeak kejakata heldu dira gora. Etxean ikasia ez da izango ba. Egoera
galdera bitxia gertatu zaiguna. Naiz guretzat etxean genuen iluna. Gure semetxoa da nonbait tablet duna. Naizta gure jon dugun itzein ezin duna. Aurrek ez dute ikusten duguna. Ez dutela ikusten nabarmena hemen, baina behar luketen galdetzea zer den. Nola dagon jakinda mintzatu nabarmen, nere barruan kezka degu seguruen. Aurrak onak zirala zeinek esan zuen. Betidanik horrela dute erakutsi, umek ontasuna oi dutela luzi. Gurea joaten da pantalla eta guzi, ta besteek zer duten maitea ikusi. Inbiria askota malizia gutxi. Bietatikan pixkat beharko oreka, gurezkera ibiliko inondik gordeka. Jon ez dute bajarri aukeraz beteta, isilikan eskutan hor dauka tableta, baino zer pentsatuko ote aopeka. Artaldeak hartzai bat parean dunean, denak zaintzen zaila da onenean. Baina lasai gaitezen etxe barrenean, urak bere bidera doaz azkenean, berezia normala bihurtzen denean. Jarraian Unai Elizasuk gauza pila bat esango ditu Amaitz Arzallusi buruz, baino ez du esango nerekin irabazi zuela 2005ean Oiartzungo bertsolari txapelketa. Zatoz Maialen eta zatoz Amaitz Arzallu santia, 11 egun barru 40 urte beteko dituen endaiarra. Txapelketa nagusiko txapel bat du, Maialen Arzallusen anaia, Jesusen semea eta Ibrahimaren laguna. 120 neurtzen du eserita, 184 zutik eta txapela jantzita 186. Zapatillak 3 pare ditu, galtzak 4 eta kamisetak Zidanena eta beste batzuk. Bizarra egiten du goizetan, baina egunero ez. Kafe hutsa eta naranjazukoa gosaltzen du. Ez du Twitterrik, ez du Instagramik, ez du Facebookik, ez du TikTokik, ez du Tinderik, mobilan ez du internetik. 4 jertxe ditu, beroki bat, aterkia lehengo astean galdu zuen. Guardia Zibilentzako frantsesa da, jendarmentzako espainola eta ertzaientzat Arzallus. Ez dakit tema hontaz kontatzen alden, nola izan aski zorrotz, nola aski garden. Neri buruz hainbeste iaenekien lehen, bani hori denata zuzemuz Maialen. Ai detalle guztiak kontatzen zemani, zure bizitzak badu nahiko alegami.
Bani ederkin abila zaleta mami, hauentzat eta zuretzat euskalduna naiz ni. Berroita 6 urte dauzkazu nik uste, nik nunbai laizter 40 zeburua uste. 11 egun falta ez dira hainbeste, baina euskeraz 11 asko izan litezke. Ene 40 urten numero epela, aigure umetxoa jazartu dela. Gauza batek sortu dit ardura itzela, detalle hoiek danak banekizkiela. Ene gai jartzaileak pentsazen malezi, zuk lenira zurekin kupidok laugezi. Hortxe esan diozu, ta ala bereizi, ta nik besarkadarik ez aldet merezi. Nola esaten didazu hori tentetazut, noski emango dizut motibo baten truk. 40 esan dugu borobila arrunt, azaroan behatzin bat emango dizut. Eneko 89an hasi zinen epaile lanetan, gogoratzen duzu ze saiotan izan zinen? Bueno, izan zen eskolarteko bertsolari txapelketaren harira, eta kanporaketa bat izan zen Lapurdin, uste dut Uztaritzen izan zela, ze orduan lehen aldiz iparraldeko gazte batzuk kantatu zuten, eta orduan behar zela epaimaia ere pixka gaztetu eta proposatu zidaten han sartzea. Eta epaile hon batek ze ezaugarri behar ditu? Bueno, epaile hon bat edo txar bat ez dakiten nintzateke ausartuko kategoria horietan sartzera, baina epaileak prestatzen gara, bilerak egiten ditugu, formazioak segitzen ditugu, bereziki txapelketa nagusirako formazio saio eta prestakuntza saio eta bilera asko izaten dira. Txapelketa hasi behin urtera lehenagotik hasten gara, lehen hasten ginen eta orain badago epaile eskola jahaiki bat. Eta hor disiplina pixka bat segitzea eta beste epaimaikideekin partekatzea gure pentsamenduak eta gure iritziak eta abar, eta lan hori egitea, irizpideak jarraitzea eta oztasun batekin entzutea bertsoak egan nahi dute, distantzia batekin hartu behar da. Txapelketetan sentsazioak izaten dira askotan, publikoan bizi ditugunak, eta epaileak distantzia hori nola hartzen duzue? Epaileak erentzuleak gara, bertso batek eragiten duen sentsazioaz ari naiz. Ez publikoko giroan, bertso batek beti sentsazio bat eragiten du edo ez du eragiten. Ez badu eragiten, ez da seinale hain ona eragiten baldin badu, jadanik bertso horrek puntuazio altu bat izateko aukerak baditu. Baina epaile gisa, oinez oin neurtzen joaten gara. Bertsolariak bapatean aritzen dira, baina epaileak ere bapatean ari zarete puntuazioa ematen. Nola lortzen da bertso bat zenbakitara eramatea? Bueno, hori inoiz ez da izango zientzia zehatza. Bertso bat zenbakitara ekartzea absurdua da berez. Azkenean segundu gutxi dago puntuatzeko eta orduan nik uste dut bi informazioren arteko gurutzaketa bat dela. Batetik, bertsoa hasten denetik joten gara jarraitzen dugu, apuntatzen dugu
ze gustatu zaigun, ze indargune izan dituen, hitz bat erabilidurako, edo metafora bat erabilidurako, edo aurreko bertsoari erantzun on bat eman diolako, edo, gauza positiboak, akatsak, hankaluze bat, edo hizkuntza akats bat, edo erantzuna ez den erantzun bat desbideratzea, edo, horiek guztiak apuntatu, eta gero bukaeran normalean azken puntuan dago borobiltze puntu hori, edo sorpresa, edo indar, edo dena delakoa, eta hor, ja da sentsazioa ez zain objektiboa. Bestea, gauza teknikoak erresagoak dira nolabait neurtzeko, ez? Baina zailtasuna, epaitzearen zailtasuna ez da gauza tekniko edo araututako horietan, baizik eta bertsoak dioen opetan, ez? Eta biak uztartu behar dira. Joan zen asteburuan hasi ziren Nafarroako txapelketako final aurrekoak Altsasun. Saioa Alkaizak bildu zituen puntu gehien. Gaurko programan Altsasuko bertsoaldi batzuk entzungo ditugu, eta gainontzekoak bertsoa.eusen dituzue ikusgai. Lehen saioa lertu nahi nuen, nizan nintzen lerkari, txapela izan zen zementuzkoa, ta nerbioak aragi, entzule zure txikitu altzara, izan behartzenean haundi, bizio pixka bat norkeztio ba, hemen autoboikotari. Barkatu flanez egindanago, enaiz zurrun bertsolari. Pertsona dator kantari, taldeari, herriari. Guztia eman nahi diot dena, eman didan bertsoari. Maitasun keinu txiki hori zor, diot neure buruari. Saioa Alkaiza iruindarrak 506,5 puntu lortu zituen Altsasun, eta zuzenean sailkatu da abenduaren 2an anaitasunan egingo den finalera. Gainontzeko bertsolariek Agoitz eta Lesakako final aurrekoen puntuazioen zain egon beharko dute. Saioa eta Sahats lagunak zarete. Bilbon euskararen alde egin den manifestazioan egon zarete. Handik bueltan zatozte autobusean. Bilbora joan ta bete ostean, katxien basoak tragoz, buelta manifanta hitz egin dugu, legez bestela berbaroz, ta orain bueltan segi lanean, euskara mintzatu ahoz, euskaliztuna Euskal Herrian, ez dadin sentitu arro. Manifasita betikoak, berriz ere lerro buru, haien atzetik gindoa zenak, gure beldurta apuru. Bide honetik otegoa zen, ez dut ikusten seguru, autobus hontan euskaldunake, erdaraz entzun ditugu. Erderaz nola aritzen diren, busean hainbat herritar, gatazka izan duzu zeuregan, eta kontraesana ipar.
ados aldatu behar garagu, baina legean da liskar, ardura ezin baitugu utzi, norbanakoaren bizkar. Ados arrazoi duzu jasaten, baitugu hainbat atake, oraintxe izan gara protestan, eta ginen horren parte, baina sarritan gurea dena, utzi ohi dugu aparte, kanpotik norbait etorri eta hau ukatzen digun arte. Etorri eta eskubidea, ukatzea denez latza, hasi gaitezen antolakuntzan, zeaz dezagun ardatza. Gurpil gainean ez do euskara, ta galdetzea erraza, Bilbon bidea hasi duguta, zein da hurrengo urratsa. Orain artean segi ditugu, eman zaizkigun ordenak, eta pausuak bide hortatik, ez dira izan errenak, kontra daudenen kontra agertu, dira gaurko hontan denak, orain artean alde gehiegi, ere egin ez dutena. Ekine eta Sahats lagunak zarete, eta gaztetan elkarrekin pisua partekatu zenuten. 15 urte igaro eta gero, elkarrekin oporretara joan zarete. Ekine, konturatu zara, Sahats, oso antolatua izatetik, oso desordenatua izatera pasatu dela. Txukuna du arropa, txukuna jatea, nik erditan ireki uzten dut atea, denborak egiten du Sahats maitea, batzutan mejorata, batzutan kaltea, batzutan mejorata, batzutan kaltea. Nio lehenengo hitzetik zuzeinen gardena, nire antolaketa ote da problema, nahi nukeen lekuan dago justu dena, antolatzeko era da aldatu dena, antolatzeko era da aldatu dena. Ta ze antolakuntza zuk nolako pultxu, dena ordenatuta goizetan bimuxu, zorionak edo Sahats zabiltza hain maixu. Hamarkada eta piko behar izan duzu, hamarkada eta piko behar izan duzu. Aldaketa izaten da maiz opzioa, bete nahi baldin bada gure desioa,
ta nigan ikusten da hor ilusioa, horri esaten zaio evoluzioa, horri esaten zaio evoluzioa. Jana armairuetan ta arropa pintzan, ikusiz etxe hortan zu nola zabiltzan, zalantza suertatu zait buruko gerizan. Hartuko oten hauzun pixukide gixan, hartuko oten hauzun pixukide gixan. Zugatik gauza txarrik ezin dut kontatu, baina alere etzaitut nahi pixuan hartu. Lehen beti biltzen zinen autaura beatu, eta nonbait zuetzara gehiegi aldatu, eta nonbait etzara gehiegi aldatu. Eneko bertsozale orok du bere epailea barruan, eta zuek pixka bat pelikulako gaiztoak ere bazarete. Iristen zaizkizue kritikak epaile taldera? Zuzenean ez. Zeharka iristen dira, noski gaur egun gainera komunikazio kanalak hainbeste dira. Ulertu behar dugu baita ere, epaimaia ez dela bat, direla 7 lagun, txapelketen arabera, baina txapelketan nagusian 7, eta organiztasun bat badagola publikoan dagoen bezala, ez? Eta irizpide zehatz askorekin. Bai, gaiztoaren rola tokatzen da, eta ez da beti oso erosoa, denak gara saioa bukatzen denean talde berekoak, jende bera, elkar ikusten dugu beste hainbat gauzetan, eta horrein tokatzen zaigu epaitzearen rola, eta tokatzen baldin zenbait purrustada entzuten dira, baina hortan bukatzen da. Eta 10ko puntuaziorik jarri duzu inoiz? 10ko puntuazioa, ez dut inoiz jarri, behatziterri bai, zakit. Beti egon daitekelako erdi hori ez, baina izan ziteken 10 bat. Oso zaila da. Iruditzen zait, 10ko bertso bat izango dela historia markatzen duen bertso bat. Eta nik badakit zeini eman diodan oso puntuazio handia, eta hor dago nire langa edo referentzia, ez? Eta ez dakit baden bertsorik, bai, bada pare bat bertso, haren mailako inpaktu eragin didana. Eta damutu zara inoiz jarritako puntuazioaz? Ez du denborarik nik uste dut damutzeko, ze bertso saio bakoitzan 15 bertso puntuatzen dira, beraz 6 bide 15, asko dira eta oso azkar doa, eta orokortasun batean da. Nik uste dut importantea dela baremoa errespetatzea. Baremoan koherentzia bat baldin badago, bati, 6 bat eman diozu eta beha 7 bat mereziz duen. Baina, orokorrean zure baremoa apaletik joan baldin bada, edo koherentzia hori baldin bada, ez da hainbesteko arazorik, ez. Hitzetik hortzeran beti gonbidatuei bertsoaldi kutxun bat aukeratzeko eskatzen diegu, eta zuri ere eskatuko dizut. Zein aukeratuko zenuke? Bazen bat buruan nuena oso bertso ona, eta kasualitatez zure nikian dago idatzita, enauzu engainatzen inglesez esan da, Sustraiko Linaren 8 txikiko bertso bat izan zen, eta uste dut Irungo saioan, nien nengoen epaimaian, erresago erran dezaket. Iruditzen zait, bertso bikaina izan zela zentzu askotan. Sustraiko Lina erantzuten ari zaio, eta ongi erantzuten ari zaio, eta sartzen du hirugarren lehoan, hirugarren puntuan, aizu nien hauzu Urkulluren banda. Eta nik uste entzule guztiak gelditu ginen, hau nondik nora doa. Enauzu engainatzen inglesez esan da. Batean denek ulertu genuen nondik zoan. Eta hor dago,
ariari eusten dio, bertsoaren gaiari eusten dio, erantzuten dio Miren Artetxeren aurreko bertsoari, umorearen tonutik jarraitzen du, aldi berean salaketa bat egiten du. Hori da bertso benetan bikain bat eta antziko ez duguna nik uste. Ongiru ditzen bazaizu, entzun egingo dugu. Sustrai eta Miren lagunak zarete. Sustrai, etxean erreforma egin nahi zenuen eta Miren voluntario azaldu zen zuri laguntzeko. Hasi da lanean eta ohartzerako behar etzen horma bat botatzen ari dela konturatu zara. Dena egiten duzu, zuk lagunen alde, beti baitzaude gertu, gainera de balde, baina utziko duzu alaxe bazaude, gure laguntasuna zutaberik gabe, gure laguntasuna zutaberik gabe. Mazarekin hasita, piztu zait odola, eta horma bota dut galdu dut kontrola, salata sukaldea batu ditut ola, ezin duzu ukatu hobeto dagola, ezin duzu ukatu hobeto dagola. Etxe bat ikusten nun, ederta amesti, ta ez erezean utzi dit bat eta ez bi. Ola konturatu naiz, minkor bezain ezti, merkea beti atera oidela garesti, merkea beti atera oidela garesti. Ba ez dakit badaukazun, hau ordaintzeko lain, utzi dizut moderno, utzi dizut apain, minimalist estaila utztazun ere gain, ze honi open concept deitzen zaio orain, ze honi open concept deitzen zaio orain. Ta orain dator adar jotzearen txanda, zer egin behar dut nik obra ontatik landa, aizu Miren nien naiz Urkulluren banda, enauzu engainatzen inglesez esan da, ez nauzu engainatzen inglesez esan da. Inglesezko hitz denak ezin dira zenba, PNV luzea daukata zerrenda, baina laguna gara eta sustrai benga, Euskadi auzolana atera merienda, Euskadi auzolana atera merienda. Saioa eta Patxi herri berean bizi zarete.
hileta zibilak egiteko, islariak bilatzeko deialdia egin du udalak. Saioa, Patxi etorri zaizu, zuk balio duzula eta aurkeztu zaitezten animatzera. Herrian falta dira, sarri ezkil hotxak, zibil diren hiletak, direlako hotzak, taitortza behar luke, aldela hilotzak, baina beldurra daukat, ta erabaki motzak, buruak nahi du baina, ez daki bihotza. Bihotzak hartu dezan, buruan tartea, badakit baduzula alako artea. Behar denean beti ze borondatea, joaten denak hartzeko behar dun pakea, herriak behar du zure solemnitatea. Biziak eriotza, dauka bizi arau, ni islari izatea, zalantzak hor dirau, solemnitatez izan, hitzaren artisau, erabaki bat ona, izan liteke hau, beldurra emateak, beldurtu egiten nau. Bukatzen ari denez, Elizaren moda, zibilek egiteko bertzela aproba. Beldurra ulertzen dut, ez zaude gustora, baina proba ezazu, ta igual gerora, atzera egiteko badago denbora. Proposatu didazu, ta baietza hauta, arren pasa zaidazu, hiletaren pauta, zeren joan den horrek merezia dauka, neretzat naizta kaso, ura ez den mauka, printzipioen alde noa, ta izuaren aurka. Ziur egingo dela, onenean, eskertuko dizugu, hasten zarenean, aurrera pausoren bat, heldu den unean, behin onartu duzula, lasai txarrenean, beti eukiko nauzu zure aldamenean. Zure parekoaren begietan,
gaur zoriona sumatu duzu. Zure parekoaren begietan gaur zoriona sumatu duzu. Malkoak zeneuzkan sarri, neronek xukatu nitzan, nik ere botatzen nitun, orzuk antzeman zenitzan, lesbianak ginen zezaia, ez da heteroen gisan, ez da heteroen gisan, monokromoak zen grisan, tazkenean lortu dugu, in vitroaren baldintzan, gauzak horrela ateratzen, baitira sarri bizitzan, erraza izan ziteken, ta etzen erraza izan, ta etzen erraza izan, baitira hola bizitzan. Etxea hilabetetan nostalgiaren erresuma, ezinean baiken biltzan, zer gerta eta zer suma, ia galdu egin genuen, pazientzia eta zentzuna, pazientzia eta zentzuna, baina iritsi da eguna, haurdun nago esan diot, eta ark malko jarduna, nabari da daukaguna, zer dugu ba maitasuna, zure zoriontasuna, da nere zoriontasuna, nere zoriontasuna, daukaguna maitasuna. Bizitzak zikloak dituen bezalaxe, bertsolarien bizitzetan txapelketak ere bere garaiak izaten ditu. Altsasun, Eneko Fernandezek agur esan zion txapelketari. Ona bere bukaerako agurra. Zeinen pozgarria zaidan, gibeleko bortzen lana, baina aspaldi barruan, piztutan eukan alarma, leia usteko unean, iritsi da nire gana, aski zoriontsu noa, ez pentsatu denik drama, gozatu ditut txaloak, ta finaletako xarma, baina batipat zuekin, hau partekatu izana, mila esker guztiagatik, eta musu haundi bana. Mila esker guztiagatik, eta musu haundi bana. Irailean hasi zen 2023ko taldekako Xilaba txapelketa eta iritsi da amaierara.
Azaroaren 18an izango da finala Aierran. Azparke eta Mutikoak taldeak iritsi dira finalera. Xilabari buruzko informazio guztia irubebikoitza.bertsozale.eus atarian duzue. Azaroaren 18an Xilabako taldekako finala jokatuko da. Jarraipena egin diozu Xilabako taldekako honi? Bueno, taldekako Xilaba, ikusten dut gertakari importantea izaten dela Ipar Euskal Herriko bertsolaritzarentzat, ez daukalako Xilaba, ohiko Xilabak duen mediatizazio eta publikoa, eta jendearentzat erresagoa da parte hartzea, ez? Giro intimoago batean egiten da, eta parte hartzea handiagoa izaten da. 9 taldek hartu dute parte, jende asko, esan duzun bezala. Hori duela urte batzuk, Ipar Euskal Herrian bertsioaren bueltan pentsatzina izango litzateke. Azken 20 urtetan, 25 urtetan, asko igo da bertsolari gazte kopurua, eta taldeko Xilabak egin duena baita ere, oraintxe hasten direnak, edo bertso eskoletatik orain ateratzen ari direnek badute aukera parte hartzeko, baina helduen bertso eskoletan dabiltzenek, edo aspaldi utzi zutenak ere berriz integratzeko aukera ematen du. Horregatik da talde asko egiteko aukera, ez? Formatu horrek eskaintzen duelako, apresio gutxiagorekin kantatzeko aukera. Epaile lanari buruz aritu gara, gauza askotan zabiltzala ere esan diguzu, eta tartean idazlea ere bazara, eta Bista Eder liburua ere argitaratu berria. Ze harrera izan du liburuak, Eneko? Harrerarekin pozik nago, oraintxe bigarren edizioa ere atera da. Udan batez ere izan ditute jendearen erreakzio asko, eta gustora eta horrek ere egin dit ere, hainbat aurkezpen ezker eskuin ibiltzea, udan gutxiago, eta udazkenean, orain azaro hontan eta hainbat baditut. Eta zer ematen dizu idazteak zuri? Idaztea niretzat da nire adierazpen modurik erosoena edo niretzat da askatzeko leku bat, gauzak kontatzeko, adierazteko, pentsamenduak emateko, hitzekin jolasteko leku oso polit bat idaztea. Idaztea da nire askatasun eremua. Eta non topatzen dituzu askatasun eremu horiek, historia horiek? Oinez baldin banoa edo gidatzen edo edozein gauza bestelako lanik eskatzen ez duena, ez banezari edo klaseak prestatzen edo klaseak ematen edo bestelako zera burua ez zait sekula gelditzen eta hortik etortzen dira ideiak edo beti ajetaz egiten naiz gauzak entzuten, irakurtzen, ikusten eta informazio asko jaten etortzen da, eta filtro batetik eta ideiakola datoz eta gero tarte bat hartu behar da, horiek paperaren gainean jartzeko, ordenagailuan jartzeko gaur egun. Eneko, eskerrik asko, gaur guretzat tartea hartzeagatik eta izango dugu elkarren berri. Mil esker zuei. Nire itxua zara. Eta Jesus Mari bere besotik digoan laguntzailea. Kriston imaginazioa duen laguntzailea. Nerea beti juten zaio gauza galdetzen, eta Jesus Marik erantzun egiten dio, mina askotan aspertu egiten da ikusten duna kontatzez, orduan hasten da imaginario bat sortzen nerearentzako. Orduan nerea galderak bota, eta berrira zuze imaginario sortzen du. Zer moduz esnatu da gaurko antolosa? Bere barruan badu alako xepoza, euri tanto batzu ez zerutikan osa, berso saio on batez nahi duena goza. Entzuteko moduko bertsoak aldira, entzun eta ikusi egin leizketira,
Goazen eta eseri lehenengo aulkira, zure gozagarriak izango balira. Ta gai jartzen ari den hori norrote da, egiten dituena puntuta galdera, datu eta kontua guztiei atera, eta gai jartzailea dala esate da. Neska hots bat da hor bera nahiko ona, batez ezik bidaudez daukatenak forma, batek hiru txapela eta zoriona, eta bestea horren bidean dagona. Hola ez, atzea ez, aurrea, segi, baina segi aurrea. Ez ulertzen. Entrenadoriak jaztak izerra egin zuekin. Korrika ondo ibiltzen die. Baina beti mele guztiak galdu dituzue. Mele denak. Orduan ez da hemen mele posizioan jartzeko kapazotzea zen, da zuen arten zindan problema antzemate zuen. Nie oskorrako peta beltza eta genioa latza. Nik bultza aurrera egiten dut beste nonbait dakatsa. Denak lepotik heldutakoan eta melera bidean. Ni belauniko jartzen aize edo besteak oinak aidea. Behar baino bizkar txikigoakin egin nindutena nonbait. Intentzioa dena jartzen dut baina indarra falta zait. Bani zelaian ibilioi naiz geldi etxean bezela. Nik uste nuen melegitea melena ustea zela. Melen ondoan hartzailuz daukat tazalantzak zaizkit pizten. Piskat geixio makurtu zatxe bestelaen aiziristen. Ni dudan nago hemengo kontu lege eta araudiak. Guote geran txikiak edo besteak diren haundiak. Ara ametxek bere zapatatakoak garbi dauzkaino. Ta besteok landaren gaudenez lokatza belaunetaino. Aia lenta irazu bialdu behar genituzke aurrera. Aurrean egoskorrak behar dira gu fair play egiak gera. Maialenekin naizta ez dudan personalki ezer txarrik. Bultzaka ez du ezer egiten honek agindu bakarrik. Ni geldinago baina ekarri dut Zelandakoen jantzia. Nahi baduzue prestatuko dut jakaren koreografia. Sortu ezkero naiz estropozka, nola aurrera goazen gu. Pasatzera, oizen egenten ditzen du. Egoskor jende honekin gauza honik ez da aterako.
Entrenatzaile gehiegi gaude ekipo bakarrerako. Ametxetan agurtuko dugu gaurko programa. Maili Agirre Gasteiztarraren Ametxez izenburuko bertso jarriekin agurtuko gara. Gozatu! Hiru pisuko etxe handi bat hondartza aldamenean, lurrari bira osoa eman airrestrin baten barnean. Igandetako patxada horrekin bizi astelenean, heldu aroa zamesten nuen sarri aurra nintzenean, baina ametsak horixe dira, ametsak azken finean, eta ametxez ezin da bizi kantu baten arabera, berandu baino leno hartzen da egia hortaz norbera. Uskeria bat egon liteke sarri zuritik beltzera, ni ere azkarri garo nintzen alde batetik bestera, naizak onenak besarkatzetik ezinak besarkatzera. Errealitate zati osoak laurdenak edo erdiak, jakinala oztopo denak dira horren ageriak. Ohartu nintzen behin ez ginela, hainken eta hain barbiak, naiz abstraitzen saiatzen garen ez ikusteko egiak, besarkadarik motzenak ere umelditzak begiak. Egia hoiei nola aurre egin deskubritu nahian nabil, beste aldera begiratuta ezin bainaiz bizi tranquil. Erantzun bila miatu ditu zenbait saretako profil, ikusi ditut mila albiste eta Instagrameko reel, buru barneko ahotxumea zerbait esan nahian dabil. Ahotxumeak ez du ordea buruan asko irauten, azten baikara itxu-itxuan mas mediatik edaten. Diogu zenbat etxegabetze burutu dituzten aurten, zenbat emaitzik gabeko greba eskubideen ukapen, ados baina norkon hartu du Rauk ta Rosaliak utz dezaten. Sareetatik kanpoagian zuzara utzi dutenan, lanean eta ikasketetan gustora ez da bilenan. Beti gainean daraman hori novela eskapistena, zalantza gabe jo hartzerako trena hartuko lukena, baina antzadenez hori guztia ez da inporta duena. Mundu honetan non gaientzen den betiko aitakeria, kondenatzeko borroka grinez esnatzen den gazteria. Mundu honetan non bidezkotzat hartu den zurikeria, non horren zaila den bere iztea, gezurra eta egia, gaitzok errena ez alda gure axola gabekeria. Gure irri farrantzeztu eta gure ezintasunean, uste nuena baino gehiago dugu aman komunean.
beraz arrazoi finez eragin, zara da isilunean. Irakurri zer dion pankartak, hango kale barrenean. Ametsa soilik ez dadin izan, amets bat azken finean. Ametsa soilik ez dadin izan, amets bat azken finean.